pitxu, hau! Txigita zale maitiak berriz ere Suberuan gira. Alde untan, maskaradak aipatzeko maskaradak, Zuberoako iauteri antzestuak primaderari hunkizin emaiteko. Sargitin bada, dantzarat! Au! Egun hun, jente hun. Adiskediak etxegoenian gira, rekalt familiari esker, ikusi zaituztegu beraz buru berari maskadeetan, hasteko barrikaden haustea. Goizian egiten dena, zer da hau, nula pasatzen da? Lehen sartzia duk barrikada harri bada, dantzaiek emaiten die, intxinaiek eta maskada guzia igaiten duk. Dantzaie tailandatutzak maitxalak, ukuleuak, eta gero maskada guzia, jauna, andeia, eta laboai-sak, eta gero prefosta xorotxak, estuak, eta azkenik beltzeia erran nahi baita, buhamiek eta kauteak denek egiten die dantza, hoiduk lehen sartzia. Gaztek maskadat muntatzen dira, galtatzen die herrietan nahi gututzeia errezebitu. Eta herriek eta elkatek edo meek edo gaiten die, bai, eta antolatzen die egun hua. Herri batek galtatzen haialaik maskadeta juitia, herritarrek errezebitzen die maskada. Tordin karrika sartzian eta gutilak ezartzen die, mahainak edatzen die, eta zer nahi biskotx eta jateko eta maskada han gaixatzeko egiten die. Eta maskaradak beraz, iauteriak dira, baina antzestuak badira teatroko hainbat gauza, erritoak badira, pertsonaiak ere bai. Hau ez da kanbiatzen, bena hau da zinez iauteri zerbait, hemen Suberun. Bai, hebenko modela duk iauterin egiti, hemen hor representatututzak ofizio guziak. Lehenekuak. Gestuak hoi samaian osazaliak. Izan behardik gestu hoik biharren hoik jiten zien samaian osatzea. Izan behardik hebeko jentek aitzinetik halik husten zien eta maneala aizale hoier biharnezez aiazten zitien pentsatzez beti biharnezatziela jiliak. Ordin, atorra berria, 30 pistolos edo
batutzak xorrotxak, hoik merkatietan jiten zutean nabela edo hasture xorroste eta hola. Eta zorotzaileik, Auvergnakoak? Gizala. Ez diagu handitz ezagut egik, ohizkuan pe bai. Eto kauteak batutzak huk bertzen betatxatzea, eta buhamiak beti izan duk, buhame arraza hoi beti hortan txartuik izan duk. Jende guzi! Zaharrak eta gazti! Eserrak eta itzuzi! Ernaiak eta antzi! Bilhodunak eta gabi! Oai, esentatuko deiziet, ene bostu kuloi! Lehena Haskunia! Haudugu, aita bezala, egiazko Haskua! Kariko izio, Bankua jabu, eta gogo bilhua! Hantzen dilaik, besudur zinua! Anaiz, beraz, handeia zutut maskadetan, zer da zure rola, zure papela, eta zer dien eta pertsona guzti haiek zure inguian dienak? La mascarade, c'est composé de deux groupes. Donc, le groupe des Belts qui symbolise le chaos, le désordre, l'étrange, et qui s'oppose du coup au groupe des Goris qui symbolise l'ordre établi et la société soulotine. Donc, Andeia fait partie de ce groupe-là. Et avec son mari Jauna, c'est des personnages qui sont secondaires, mais qui ont quand même leur importance et leur fonction, puisqu'ils vont présider et régir en fait la mascarade. Pour en venir plus à Andeia et Jauna, ils symbolisent la noblesse. Et Andeia symbolise aussi la maîtresse de maison. C'est un statut quand même assez particulier en Soul qu'on appelle Echekandeia. Elle est vêtue de blanc, donc elle symbolise le printemps. Et le mariage, de nombreux mariages se passaient à cette période-là. Et les mascarades étaient aussi un lieu de rencontre en fait, pour les jeunes. J'ai appris en fait à danser à l'école de danse à Alzai. J'ai aussi dansé avec des amis au groupe de Tardets. C'est quelque chose que j'ai toujours aimé pratiquer. Pour moi, la mascarade, c'est la transmission de notre patrimoine culturel souletain. C'est aussi un moment de partage, de renforcement des liens entre les jeunes du village, mais aussi multigénérationnel, puisque par exemple lors de la première représentation, tout le monde a un peu participé à sa manière. Il y a les couturières en amont qui ont fait les costumes. Il y a par exemple l'association des chasseurs qui a assuré le point chaud le soir, l'école du village les repas le midi. Ça mobilise un peu tout le monde et ça apporte une dynamisation dans le village. Eta dantzak du alako importantzia izigarria, ordin bata da ere godale dantza. Hau izigarria da, dantzari fina izan behar da. Erdi godaletetik ahalbezan hylian, eman puntia godaleta iali gabe. Edo gaina igan, edo... Teknikan aldetik, mentuz gogoren adik. Fizikoan aldetik ez, mena teknikan aldetik bai.
Haizek, dudale dantzan punti emaiti maila beharrikun, eta ez duk beti kausitzen, Eta trebaketa hanitxe galtatzen dik, eta emaiten di ahal bezala, ez beti nahi bezala, ez duk beti kausitzen. Baina ez duk aiza. Eta dantza beraz, jakin nahi nukezu nula zure ganatu duzun eta dantz. Finalien aitak eba ikasi ditaz eta minat kantatzia eta aitanik eta amak dantza. Ordin tipitik hor egoitengi hoiekin show eta gero isiatzen berriz egiten. Eta ordin egin batez gehoago eta habo trebatu eta hor atzaman egiteko maskada bat hotz. Bi anaiek ere dantza egiten dute, aurtengo maskadetan. Hiugerrenak ebai tipiak. Haike segir dagin urte hoietan postu hun bat eban nire, dantzai hun bat dukez segir. Eta bai, estebekin anaiakin ordin egiten dugu maskada. Hua zamantzain eta nitxerreu. Eta ordin bego sodiz partekatzie holako mementuk familiaik eta anaiak esutuk. Eta zu haurek hautatu duzu txerrerua izaitea, gustukoa zenuelakotz edo nura hautatzen die eta? Finalin aminat ota prestatzen gituz, hor prestatzen ditutzen main txinai, zehele, geho txerreua eta nik dizazuterran hoi ginen hile, ordin gehoak eta habo trebatu nizu hortan eta aminat bilhakatu nizu txerreua. Sumaitaliz ez duzu nahi bezala hain, mena, agitzen duz, ez duzu important. Hiu belamaldi, hiu generazione behaz. Emaneala lehen izan duzu, 1900 eta hiutan hogeita hamarian hasi. Eta hoi errezareta pesai zenai esker, heben mitzen erreto, eta haik zikuzuen erran gazter, berduzi dantza ikaste egin, eta pierragat jinen zena, jinen zaiziak uste, eta hala hasi. Eta gehoztik saltsa hortan gututzu. Zu haur ere bai, Marilyn, dantzai, entxinari izan zira? Eta kantinersa ere bai edo? Lehen maskadan kantinersa izan nintian. Nukago hit nuitzen, lautan hoita hamekan edo hamabian, eta lautan hoita hamazortzian nintxinai. Bena nintian laket izan nintxinai. Zer gaitek? Ez diatin nebu zinezun atzamaiten koordinazionia behar da lehenik eskiek eta zankueki oso zaila atzamaiten jat. Eta nintian laket kargia aitzinian behar beita izan eta entxiniaia ihan nitso egiten beita. Nahiago nintian kantinersa tranquil gordeik goxoago zian. Bena duk dantza enplazea beti berra batzen duk eta geho gileanek errandin bezala partekatzia familiaikin, bigerrena hispaiki egin diat eta geho berrezik ilagunek ez dutzak sekunan ahazten igaiten tian memento hoiko eduk ederrena. Aurtengo entxeniai, ari da, bandera esku batetik bestera pasatzen, arro ematen du. Bai, badik izigarriko manea edera eta plaza oso betatzen dik eta dantzai huna duk eta plaze batut haiso egitea, bai, egian. Dantzak aipatzen dugu, karakoila ere bai filmatu duguna. Zer da, errito bada, zirkuruak eginez, zola, zinez ezer da eta deigarria da.
Guk altzain betik ikasi diagu soik emaiten, dutzak 8 figura egiteko kakoiltzi emaiten denian. Omen duk eta urtiaen ziklua simbolizatzen diala, negutik bedatzi ala igaitia, bizitzien zirkulua betik batzen dela eta hola. Adiskeriak segitzen dugu maskadak ospatzen eta aipatzen. Oai beltzaiekin zinez eskertzen zutiet, zenta maskada baten bierhamonian espekta beti aixa eta goekin bat egitea eta fresko izaitea. Baina hor zizte, eta beraz, jakin nahi nukizu, berdin zuekin hasteniz, kabana zer dien beltzaiak, personaje importanteak maskada batean? Kabana ni kautean nausia duzu. Nik dit herriko berrik irraiten, kundatzen. Eta geho, ez dit gaizan nik egiten, justuan hestan. Otoiztu gita izie, hunat jiteko, pena zerpena berrien ikaiteko. Baneala, ez idefida bata bestien salhatzeko. Ala badizie zerbait gordatzeko. Edo bestenan, ez idehun egiaen entzuteko. 2024an ze gertatu zen, 2025an aipatzen duzie, altzukuko gora berataz, altzailakarrikoetaz ere bai. Ordin, aztertzen duzie hori, aktualitatea hau. Bai, aktualitatea txekatzen dizugu, politikoa egiten dizugu, ekonomikoa, betik irrespetin egiten dizugu, uzka zubaita aldiz, kesatzen dut jentik, jo? Eta zer da, beraz, beltzaien papela? Zu nor zutut ordean baita ere eta historia honetan? Ni beste gaute bat eta gaute mitil bat, gzarru deitzen dena. Eta ordin bai, gautean kargia famini bat gizartian kritika bat egiten jak, trufatzez eta bat gorriak eta beltzak amini bat hunak eta txarrak gizartian bezala. Nahiz ez den sekula hain simple, ez dutzak sekula egiazki hunak eta txarrak bena, xatzen jaren mi bat horren egitia. Eta beraz, errespetzatzen duzie gorrien mundia, ez ziste sartzen ben dantzetan? Bortxase, bestelan be edertia dantzaiak. Ez da behar zer nahi egin, bestelan ez die untsa eginen, trompatuko tia edo, ez dakiat, ez da behar ez. Eta zutut, ordin? Ni haskunio, beste gaute bat, eta bon, gu amini bat ertzuk egiten dugu. Gero zuntaiz kesatzen da, egiten dugu. Xigame! Representativo dei sette dell'ambito locale! Xagami! Leheni! Harpugno! Zea, nagusi gogor duzie? Bai, zigarri gogor. Bortitz. Nolatan, ez baitira xuxen ebilten? Ez. Beti pinduka. Eta publikoari ere bai, publikoa txerkatzen duzu eta provokatzen zumat aldiz ere bai. Bai, xeatzen dit txerkatzia, gentia, hain xuen fertzamaitia, eta gero bai. Puhami uietan! Antzukita uietan zenegia! Bale bateri hotxe! No! Eskalan puhami uiekini! Xagadi, rende jau!
Kamiluan dira! Ez, aski hau. Eta buga bat, hainbeste! Aske dandu, kamiluan dira! Ba, izena iztogo. Hai! Eta berza duzi, zera, konpontzen ere bai, edo Hoi betzen. gu lehen lana, gu hor izateko hastakuiare, gu hoi bertzen eta betatxatzia, eta horren inguian antolatzen gutuk, eta batetan gu antzerkia egiten. Eta azkenin, untsa egiten duzie, eta kabanak presentatzen dio jaunari beraz. Jaunak errekarten dio kabana ez behitu untsa egin. Eta kabanak hor untsa egiten du. Eta soz emaiten dio. Eta sosa emanik, borroka bat bada, Hai, zeinean pitzu hiltzen de. eta bai. Gaixo pitzu. Pitzu hor txarra baita, pin ruiten duzu eta lehertu duzu. Hiltzen duzu geho hor eta hola baizu, estakia duzu geho hain testamentien erraiteko. Sozako, jaurregian ara freskatzeko. Bitxuk usten nu, bebotza hebenko taldi zaharai, hobek jai ditin. Altzukun prezeske, hangar bat ematen zuen edo, esplikatzen alduzu amini bat. Norbaitek dizu egin hangar bat permisi gabe. Pitxuk itzi dizu hain permisioni hangaren egiteko. Goi duzu historia. Herri-zeri, testamentia ere bai, kambiatzen da beraz. Pediki hausoik. Bai. Hoi dugu lan handiena, hoi lan izigarria duk eta badik hilabete abantxu alkarrekin bizi giela, beltzako, gai hoz alkarreki eta egunin behian ez duk agai, baina hoi izigarriko lan duk bai. Ordin, 27 urte iragan direla, azken maskada eman zenetik, 2025 berriz berpizten da, ere bai. Bena, zergaiteko 27 urte iragandien? Izigarri haizaduk kumprenitzia, altzai eta lakari herri txipia tutzek. Eta maskada baten egiteko behar du berrogei gazte. Eta ez dutuk nuiz nahi atzamaiten berrogei gazte. Beti baduk segida bat beti haigutuk jakustenen nahi bontate huneko gazter dantzan ikasti edo hol beti batu sumaitik hasten nahi. Eta hek ikasien duen hor bazian gaztek beste gazteike behitak iroltzal eta hola bestetan dienak. Hek aipatu die nahi ginik ez maskada bat egin eta izigarri untsa. Hor zian pasta, hor zian gazte taldia. Eta berrogei gazten nukeiteko eta maskadan egiteko. Zinez eskertzen zaituztet, eskertzen ditut eta maskadetan parte hartu duten guziak, alzaiarrak, lakarrarrak. Eskertzen dut altzukuko herria, hain unkizin edera eman baiteiku, eta horrela egunko amaitzen den gure emankizuna. Laster bat eginen dukulakoan nago prefosta, anartean untsa bizi, izan untsa dio.